Bueno, gaur aurkeztea tozena da, Maietzien lehenengo hastin, udalbatzetik aurkeztu pasaren duen hitzarmen bat hau bat ezorratu gendula, udaletxeko alderdi politiko guztiek, eta hitzarmen bat baita ere lotu gendula sustapen ekonomiko planarekin. Batez ere, gure lehentasunak, behin eta berriz esaten dugu zela, pertsona hau edanan atzetik, daude, izenak, tramak, aparte da azkeben preokupazioen pertsona hauek azkenen lanik ez dakebe, eta hori da, gure lehentasuna. Ibili lan isil handi bat egiten, bilera asko, eratuzen askokin, eta benetan, izen batzuk, kasu batzuk alkarri ditu alkatiak, eta izan da egoera asko okertu da enpresa batzuntza eta benetan aurrera pauso batzuk eman beharra egon izan da, ez? Baina nik uste gero, erakunde publikoak badukagula ardura, eta hemen enpresen eragileek eta badakite ere bai azpitiko udala kasu honetan, edo bai fuera duzia, eta jorraintzen beste kasuetan aurradura enpresei laguntzeko, ez? Saiolanen bezala, bakarrik dakoguna da, gure jakiera ofertatzea. Azkenean helburu berdina da, lanpostu sendoak etortzea sortzea. Eta hortarako, daukagun jakina guztia, eta azkenean saiolan egiten duna da batu eta banatu ezagutzan. Arloetan, enpresagintzan, desarrollo berrietan, pertsonaren formakuntzan oso importantea dela, eta hortaz, lau arloko lana bihurtu da hemen, formakuntza aldetik, diagnostiko aldetik baita ere, dinamizazio proiektu bat, baina azkenean importanteena izango da, proiektuaren garapena. Distinguko guzti hiru ardatz nagusitan. Bat da, ekintzailetasuna sustatzea, bigarrena izango litzake ekintzailetasunean garapena, eta hirugarrena izango litzake hezkuntza eta prestakuntza hobetu eta gauzatu. Hiru ardatz, 5 proiektu, enkajauta bakutze bere barnien, eta gogoan bidekin, kontzilian bidekin hau momentu urtebeteko finantzazio dakeu, gure bokazio, por supuesto, jarraitzena da, baina intentzio eta gogoan bidekin hau